¡Venga! Torrabia da unean Lenko denbora hobetu dezake Bada torra ato retorri korrika Izarria jono dibonek denbora markatu da dorako Bentxe duzue Valentin León Zerratik esu dote Ia nore maten digun bira Venga, torri Bentxe jokeza Bia duela bizian Eta oraingoan kontuz, abiadura hundian dator.
Iker Mateo zurrengoa. Badator! Badator, Iker Mateo! Ukitzea doa! Ezin gelditurik. Animo. Paneko, ausarta, buruz. Etorri, korri. Oso ona. Eneko tabak. Haupai, venga Iñaki. A ver, Jon. Beraiek egindako goitibera hauengatik, eskerrik asko, giroa jartzeagatik, zorionak egin dituzuten goitibera batik, segin zuzenean ez dago labibarik. Ez ondo, txalo bero bat, denei, azkeneko ere bai, oiek ere izan bai dire. Goitibera ekologikoa egin dute, dugu eskapeta guzti. Zorionak denei, partai guztiei, txapelketaren irabazlea handia, Unai Arretxe. Hogeita lau, koma, laro geita bost. Txokolatez Irunek ematen dio ere sorta bat, danola ez zohorea, txapeldun izatea. Benetan txalo handi bat, goitibera egile guztiei, ia indarra hartzen dugun.